Horrela, egia erran ez dakit, baina gutxi gora bera eginen du. Ez ama, ez espantosira, Paris Tesaren dela dakizulako eta Jon Dunbaren adizkide mina zirelako. Egun oroz, zutkuesteko berri bereziak eta horoskopoak irakurtzen dituzulako, eta mendietako lurmeten gibielean marraz-marra munduaren historia kanta dezakezulako. Bai, justuki eta otxoki dantza dezaket. Asteburua gogorra zatekeen, eta ariketa sarpaila asmatu beharrez, esegokidan gozatzeko aitzakiarik egunkariako eneroskopoa idatzia ezestatuz, autobusetik berantzean berean aurra jasartzen zitzaidan, plazako ezkinen itzailetik etxerako bidean, lo eskaz ez beti, galdezka mutuan enbilen gurasoen parte hartzea absolutuki segurantzea baldin bazen helburua. Hori bazen helburua zergaitik ez zituen eskatzen soilik, tribuaren zuhaitz genealogikoaren marrastea, hegazti migratzailez izkiratzea, Nafarroan Joana Albreten ondar ilusioekin ipuin baten orrastatzea, edo hain zuzen ere, Behealako Paris Tesasen aipatzea, hobe izanen zen ene irudiko Pitagorasen irukiaren teorian zehaztea, baina matematikakoa, ateferatur futro. Igandea, larun batearen ondotik, eskola egituraren aurraz marmarraz igatu nuen. Aurrak bitartean bere xedearen hildotik akulatzen zininduela karbaka, ezitzaidan ezer ateratzen, idorreta antzunengoen. Gogoratzen nintzen kenketak eta geiketak lanean hasi nintzenean bortzaz ikatzi nituela, eta ez naizela oraino soberan trebe. Hiru ezezagunekiko ekuazioen paperean agertzeko hitzak faltan nituen. Arima arraz, gal beldurrez, ez nuen inoiz indar minimorik egin.